Gaurkoan, Zumalakarregi Museoaren musealiak proiektuaren barruan pieza berri bat aurkezten dugu. Londresen 1851 urtean argitaratutako grabatua da. Bere izenburua Zumalikarregi and de Cristino Spi. Obieta Villalonga familiak egindako doaintza bat izan zen 2019an, eta gaur honuntza dakarkigu John Frederick Lewis egilearen irudia, berak akuarela bat egin zuen irudi honekin, eta bere aitak eta bere anaiak grabatu bihurtu zuten 1851 urtean argitaratua. Irudian ikusten ditugu batetikan izenburuak dion espioi kristinoa edo liberalen alde espioitza lanak egindakoa preso daramatela bi soldadu karlistek atxilotuta Zumalakarregiren aurrera. Irudian ere ikusi dezakegu bere emaztea, espioi honen emaztea eta semeak, bat besotan daraman aurra eta bestea zutik aitaren aurrean duana. Mai baten xerita merino apaiza dago, espioiari harrapatutako evidentziekin, bi gutun ditu eskutan eta Zumalakarregiri erakusten dizkio, eta bere alboan idazkari bat dago oharrak hartzen. Irudi nagusiena noski Zumalakarregirena da, kasu honetan Jenningsen britainiarrak bere garaian egindako irudian oinarritua, eta jakin badakigu John Frederick Lewis margolaria Charles Frederick Jenningsenen laguna zela, eta segurazko irudi guztiaren detaileak Jenningsek berak pasako zizkiola. Lewisek egin zuena izan zen Jenningsen irudian sartzea. Zumalakarregiren atzean dagoen ofizial karlista hain justu voluntario britainiarra dugu. Charles Frederick Jenningsenek 1836 urtean Tomas Zumalakarregiren lehenengo biografia konsideratzen duguna argitaratu zuen Londresen, 12 hilabete Zumalakarregirekin Nafarroa eta Euskal Probintzietan. Hain justu berak urtebete pasa zuen Zumalakarregiren alboan borrokatzen, eta hau hiltzenean itzuli zen berriro Britainia hondira eta bertan argitaratu zuen aipatu dugun biografia hau. Egilea berriz, irudiaren egilea John Frederick Lewisek badakigu bera ezaguna zela Britainia hondian bereziki orientalista bezala. Hainbat urte pasa zituen Turkian eta Egipton bizitzen, eta orduan bere obraren zati nagusiena orientalismoaren barruan kokatu daiteke, eta Britainia hondiko museo nagusietan sakabanatuta hainbat eta hainbat lan daude, mota honetakoak. Baina guri bereziki interesa zaigu berak Espainian pasa zituen 2 urteak. 1853 eta 1854 urteetan Sevillan kokatu zen, bere lagun baten etxean, hain justu Richard Ford. Hau ere, britainiar hispanista famatua, bere irudien artean aurkitu dezakegu shooting excursion edo eiza eskursioa izenburua duena, non agertzen zaizkigun Lewis bera eta Richard Ford Espainiar erara jantzita eiza espedizio batean. Hortaz kanpo, Lewisek beste akuarela batzuk egin zituen Espainian kokatutako irudiekin. Bat, gure grabatua oinarri, gure grabatuaren oinarria izan zera, espioiarena, baina beste bat ere badu altxamendu karlistari buruzkoa, kasu honetan Zumalakarregiren irudia bera ere ikus dezakegu, eta azkenik badago karlistak eliza bat
arrapaketa bat egiten, eliza batean, lapurreta bat egiten, eta hori ere Luisen akuarela espainiarren artean koka dezakegu. Berriro ere esango dugu, pieza hau, grabatu hau, Obieta Villalonga familiak egindako doaintza baten bitartez jaso dugula, eta eskerrik beroenak hemendik familia honi Gipuzkoar guztien eskura jarri dutelako grabatu bitxi hau.